Aste oso berezia izan dugu. Berezia izan dugu Carlos Garaikoetxea lehendakari izandakoa, duela 55 urte izandakoa, hil zelako, astelehenean hil zelako. Orduan, Eusko Jaurlaritzak deklaratu zuen dolua 3 egunetarako, eta horrek esan nahi du 3 egun horietan ez zela agerraldi publikorik egin, ez bada, hain zuzen ere, Gobernu Kontseilu ostekoa adierazpen bat egiteko gai honen inguruan, eta gero izandako hileta elizkizunak, hilkapera eta horrelako ekitaldietan parte hartzeko. Baina hain zuzen ere Carlos Garaikoetxearen heriotza dela eta uste dut aukera oso egokia dugula gaur gobernu horrek, jaurlaritza horrek, zientzia politikan eta unibertsitate politikan izan zuen eragina baloratzeko. Lehenengo gobernua sortu zenean, bai Carlos Garaikoetxeak eta bai berak izendatutako lehenengo garai hartan hezkuntza sailburuak, oso argi zeukaten oinarrizko zientziaren aldeko apostua egin behar zela alde batetik, eta sistema baten oinarriak ipini behar zirela, zientzia eta berrikuntza sistema baten oinarriak ezarri behar zirela. Eta hori lortzeko helburu horrekin, gobernu harek sortu zituen lehenengo diru laguntzak, bekak doktorego tesiak egiteko, bai hemen, Euskadin bertan eta bai atzerrian. Hortik aurrera hasi zen hemen zientzia politika egiten, eta gaur egun horri esker daukagun sistema indartsu.